Orduan, sartzen az hemen estudio, outline jarriko diot, sartzen garen eskulpin, eta hasiko gara forma orokor bat egiten. Fase honetan, nahi dut, danok, bale, erregela bat, ez egitea, ez gerturatzea gehiegi. Osea, funtzionatuko dugu hemendik eta hemendik, bale, ez gara gerturatuko horrela. Gehien bat saiatuko gara egoten hemen, bale, fase honetan. Orduan, hartuko hau, eta ingo diot retopo ez, rimes bat. Rimes bat, eta hasiko gara eskulpitzen, pizkatxu bat. Beti bezala, clay strips erabiliko dugu lehenengo, eta G. Orain erabilikot G, oza, mugitzearena, vale? Mugitzeko pizkatxu bat horrela, vale? Erabiliko dugu hau, eta clay strips. Bueno, pues, venga, clay stripsekin igual. Hau aplanatuko pizkatxu bat. Vale? Saiatuko gara honi forma orokor bat emoten. Vale? Vale? Orduan, ez deko gauza handirik. Honek, osea, fuerza, osea, indarra txikiago, vale. Jarriko diote, zera, sabel pizkatxu bat hemen, bular pizkatxu bat, vale? Saiatu eramaten, ateratzen hemen dortzala pizkatxu bat, urrunetik, vale? Dortzala pizkatxu bat, hemendik bebai, ateratzea atxeko bizkarreko parte guztia, bakizue hemen erdian dagoela olako mosketa bat, dagoela bizkarre zurra, nahi baduzue markatuko dizuet, ikusteko zuek ondo, vale? Hemen mosketa bat, vale? Orduan, saiatuko gara honi, ba, emoten lodiera pizkatxu bat. Vale. Ezin da askorik egin, o sea, porque el tío no tiene mucha historia. Atera sorbala pizkatxu bat. Vale. Holako zer, vale? Venga, orain. Beko parte. Igual beko parte eta goiko parte jumarko ziran batera, Me empecé a mí. Bueno, a ver. Pasako gara ona. Vale, ipur dira. Eta mugituko dugu, G-rekin. Kontuz, simetria aktibatu. Vale? Aterako diogu ipurdi forma pizkatxo bat. Este tío no es que tenga mucho culo, baina, bueno, es un poco culo carpeta. Baina aterako diogu pizkatxo bat forma guk jakiteko non dauzen gauzak. Holako zer. Vale. Nik imaginatzen dut sabel pizkatxurekin, vale? Ez dagoela ultra totxo, baizik eta pizkatxua potolito, ez? Holako zer, vale? Fijatzen bazarete, forma da indaba forma izan behar du gorputza, vale? Iratuko dugu gorputza bakarrik. Igual gauzei jarriko dizkiet izenak, porque si no va a ser una locura, hau zer da? Gorputza. Hau da besoak dira. Beste hau, hankak. Hau, oinak. Beste hau, lepoa. Osama. Hau burua. Hau eskuak. Eta azken hau, ipurdia. Edo aldaka. Me vale. Pues nik ipurdia aldaka, fijatzen bazarete, izkutatzen baitut beste guztiak, adios, zer gertatzen ari da? Izkutatu dela goikoa, joder, vale. Ipurdia nahi dut atera eta gorputza bai, hau fuera, eta oinak fuera. Fijatzen bazarete, honek izan behar dau, indaba forma pizkat. Hau da, hau atera pizkatzu bat kanporantza, sartu, eta behiratzen albo batetik indaba forma emongo diogu. Vale, forma de alubia. Bai, forma hau. Ba, hauek biak batuko ditut. Egingot Ctrl J bat. Egin behar duten modu objeto.
Vale, Ctrl J ingo dut. Vale, eta bueltatuko naz eskulpitzera. Eta R, eta aplikatu R. Horrela dana da bat. Ahí está. Vale. Ondo. Aterako beste guztia. Venga, orain, besoak. Besoak egiterakoan behar duguna da, lehenengo, hauei R bat egin. Vale? Egiten dio urrimez bat. Eta orain jerekin mugitu itzazkeu hauek, barrurantza. Nik uste dut potologoa izan behar dela, junta honetan potologoa izan behar dela. Probatuko dugu inflaterekin. Ikonoak aldu ditut. Ke guai. Inflate. Vale, inflate pizkatxo bat sartuko diot. Incluso danari inflate pizkatxo bat. Ahí está. Baina hemen, sorbaldan forma hartzeko pizkatxo bat, inflate. Eta orain jerekin saiatuko naz mugitzen, urrunetik, urrunetik ikusteko forma orokorra konparatzeko hemen dagoen mobidarekin. Hortxe. Más o menos. Un pueblo. Venga, hortxe. Orain hankak. Pertsonaia simple izango da, así que ez du misterio handirik. Inflate hemen, pizkatxo bat. Ai, koño, egingo diot R. Eta R, hori da, inflate bizkatxu bat. Ahí está. Ze nahi dugu hau potolago izatea hemen izterretan. Eta konektatzea ondo zerekin, eperdiarekin. Orduan, izter forma pizkatxu bat emongo diogu. Ez asko. Holako zozer, vale? Interesante hau izateko. Jo, ikusten dut ipurdia hor goian, y me da un rollo, baina bueno, horrela da diseinua. Ez diot, ez egin aldaka fina, vale? Ez egin hau. Saiatuko gara modelua izatea karratu bat. Eza un totxo kuadrau. Vale. Hortxe. Egingo dugu pizkatxu bat lepoana. Lepoa, irutzen zait pizkat kontuz, jarri simetria. Lepoa irutzen zait pizkat argala. Zabalduko pizkatxu bat. Eta konektatu behar da atxerago, bale? Fijatzen bazarete ni daukat oso aurrean lepoa. Atxerago. Horregatik beti begiratu urrunetik. Hortxe, gutxi gora, bera, nik uste otor hobeto dagoela. Vale. Orain, konektatuko ditugu lau parte horiek, besoak, hankak, gorputza eta lepoa konektatuko ditugu. Orduan, etorriko naz object modera. Eta hauek dana Ctrl J. Kontuz Ctrl J egiterakoan. Porque parte batzuk daukate mirror, ezta? Aplikatuko ditugu mirrorak. Porque egiten badugu Ctrl J, oso posiblea da gorputzaren mirrorra egotea bebai. Y nos va a hacer una geometría encima de otra. Orduan, kontuz horrekin. Aplikatuko ditugu mirrorrak. Vale? Eta orain pegatuko dugu. Ctrl J. Hori da. Eta bueltatzen gara eskulpitzera. Hemen R eta Ctrl R. Hortxe. Vale, orain simetria aktibatuta daukagula. Txekeatu. Vale. Eta ja ikusten ari naz buruan nahi duela. Ez, ondo dago. Behar ditu dela trapezioak altuago izatea, vale? Orduan ingo trapezioa pizkatxu bat altuago, horrela. Pizkat jeitziera bat egotea hemen, bale? Bale, eta hemen hau altuago. Naiz eta kartun izan, jakin behar dugu anatomia pizkatxu bat, bale? Gauzak logikoak izateko. Hortxe. Bale. Venga, buruarekin sartuko gara. Zelan goaz? Venga. Utziko dizuet bideo eta gero jarraitzen dugu bestearekin.